garrantzitsuak diren gaiteroa jai batzuentzako, bai Sanferminetako eta bai herriko edozein festetarako. Horregaitik gaur ospatzen dute hemen gaiteroen eguna. Hainbat Euskal Herriko hainbat herrietatik eta hirietatik etorritako gaiteroak ospatuko dute hemen eguna eta joko egingo dute guztiok elkarrekin. Goazen ikustera. Norekin gaude hemen? Ni, Andoni, Iraño. Eta nondik zatoz? Elgoibako dultzainerua gara. Bale. Eta zer moduz bia joan da gaurko eguna? Jontu ze hemendik kale? Bai, zikea danok azkartzan, gero itxen dugu kale bakoitzak ibilbide ezberdina, eta orain danok hemen batuko gea, eta hemendi jungo gea pixka boluan jotzen, gero Baskai errain, da gero bakoitzaia habilidad libre. Denok elkarrekin ezagutzen zareti edo? Bai, azkenian dultzaina munduan da, beti, gigantada ez dakin nun, azkenian askotan juntatzen gara, o gaitero egun hemen, edo bestian, da bai, polik ezautzen. Ni gainean nahiko nobatuan nahi munduan, da oraindik ez, baina bai, urtia da bilen hemen, danak ezaguna, dana laguna. Eta gaitero noiztik? Ni, 10 bat urte edo, baina honea etortzen gutxio. Txupinazo eguna, ez dakit 5-6 urte jotzen, baina gaurko eguna urte estreinekoz. Bale, eta zer moduz da? Oso ondo. Baina, aipatu duzu txupinazo egunetan ere etortzen zarela? Bai. Eta nola bizitzen duzu momentua hori? Ondo. Baina etortzen gara aurreko egunean etorri, pixu hartuta, almuerzo beharrain, egunean bertan, gero hemen batu. Oso ez bakarri lan egin, baizik eta dena. Bai. Sanfermina bertakua moduan bizi ditugu. Aste osoa lanian jai hartu, eta hemen, hau dira nire oporrak. Bueno, privilegio bat, ez da? Bai. Bueno, disfrutatu eguna, egun polita hau, zuretzako lehenengo eguna eta lehenengo aldiz, etortzen zarela. Bai. Disfrutatu asko. Zuek ero ondo pasa, lanian pasatzen ere. Aio! Vale, agur! Norekin nago hemen? Jabitzurekin, tuterako gaitari batekin. Tuterako gaitera, bueno, zu Nafarrakoa zara, imaginatzen dut. Eta zer moduz bizitzen dituzue Sanferminak? Bueno, pues Sanferminetan etxean bezala sentitzen gara, denbora pila daramagu etortzen, eta guretzat da, hori, jaietako, ez dakit, oberena, eina bezala. Da agian zure festa gustokoena hemen jotzera etortzeko? Dudarik gabe. Hau esaten dut, kontutan hartzen, nire herriko jaiak niretzat oso importante direla, eta oso gustora pasatzen duela, eta batez ere, importantena direla, baina hau gustatzen zait izugarri benetan. Imaginatzen dituzu Sanfermin batzuk gaiterorik gabe? Ba ez, oso arraroa izango litzateke. Gaiterore gabe eta gauza askori gabe, baina gaiteroa gaita oso osagai garrantzia da Sanferminetan. Erraldoietarako eta, bueno, kaleko girorako. Hori da. Tarte askotan, aztenga janekin, gero erraldoia, gero kale gira, bailableak, badago esparru pila gaitarekin topo egiteko Sanferminetan. Leku ezberdinetako gaiteroak etortzen dira, giro ona sortzen da, agian kompetitibitate moduko oren bat. Bueno, gu lagunen artean dabiltza, orduan. Gero, noski, bakoitzari gustatzen zaio jotzea gauza berria, gauza polita, gauza ezagizer, baina lagunen artean mugitzen gara. Moldatzen zaret. Hori da. Bueno, eta gaurko plana zein da, aipatu diate Bazkaria eta bar, ez dutela? Orain bilduko gara guztio batera zerbait jotzen, gero kale gira egingo dugu eta gero bazkaltzera eta esaldean ikusiko dugu. Bueno, disfrutatu eguna eta Sanferminak. Eskerrik asko. Zuri. Ekin nago hemen? Jon Gaminderekin. Nongoa zara? Bizkaitarra, Bizkaiko gaitero taldetik gatozona gaurko lako egunien jotzen, ze gonbidatuta Iruñeko gaiteron aldetik. Eta gaitero noiztik?
Nila dara matxate 45 urte. Aurten 45 urte egin doaz. Eta urtero izaten zarete gonbidatuak hemen San Ferminetara? Bai, gu bai, urte etortzen gara, bai ona, Nafarroan aldera bebai tuterara joaten gara, hainbat lekutara, eta bai, ondo. Baina San Fermina gustoko dituzue? Bai, primeran, hemen oso ondo portatzen dira gugaz, eta gu aleginak guzti egiten dugu ondo jotzeko, disfrutatzeko, ondo pasatzeko, eta bueno, oso gustora egoten gara beti Iruñan eta bai Nafarroan. Hemen bakarrik etortzen zarete jotzera, baina ere disfrutatzera? Bai, nola ez. Hemen gu jotzen disfrutatzen dugu pilo bat, eta gero pizkate, jorga pizkate egin behar da, bai. Eta orain zenbat gaitero elkartuko zarete hemen? Ba, uste dut, gauzela 6 talde, 18-20 bat gauzela. Eta Euskal Herri osokoak edo? Bai, gauze Elgoibarrekoak, gero Zangotzakoak, Tuterakoak, eta Ribaforadakoa bai, behitu hemen datoz batzuk, entzuten dugu ja, eta hori, Euskal Herri osotik gatozela. Bueno, disfrutatu zuen eguna? Bai, berdin. Esker mile. Bai, zuei, bai.
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.